Nagoaz, enekoitz. Ziburu lagoaz? Ha, zer da lata, ziburua? Bakizu, bihar Donostiako zinemaldi hasiko da, bihar ostirala eta Nome Llames Ternera dokumentala estreinatuko dute. Ba, polemika sortu da, azken batean hor elkarrizketatua Josu Urrutikoetxea ba, etako kide ohia eta etaren ordezkari ohia da eta Josu Urrutikoetxea oraindik ez da aritu pelikula zizketan, beste guztiak ari zirenean eta bueno. Orain zinemaldia delako, beste batzuetan beste gauza bat izan delako, polemikak nahiko errezate dadian niringuruan, hain zuzen, ba, Espainiako estatutik eta niringuruan eraiki duten garaikurre edo trofeoa dela eta beraiek montatu dute, beraiek indute irudi bat, eta beraiek manejatzen dute bere irudi hori beraien interesan arabera eta beraien interesan zen momentuan. Orduan, ez da gauza berria. Gatazka politikoaren irakurketa, irabazleen eta galtzaileen kontaketa hori. Hortan kokatu behar da burrunba hori. Nik esan nahi duena zen, horren iturburura joan behar ginela, eta iturburua gatazka politiko baten iturburua da. Hau da, edozein estatuk zapaldutako herri bati zor dion lehen gauza dela herri hori hitza ematearen hori erakutsi nahi nuen. Hau da, gatazka politiko bat dela. Netzako falta dena da, ari politiko hori. Falta dena da, dela da, hori bere kontekstuan jartzearena, eta orduan azaltzen dena da, hain zuzen hori. Gertakizun gogor, ekintza gogor batzuen aurrean iritsia. Gatazka politikoa bere gordintasun guztiekin, bere ondorio latz eta gordin, eta buelta ezinezko guztiekin, hori zen erakutsi nahi niena Espainiar jendarteari. Hau da, ez ez dela pentsatu nolabait gertakizun horietan inork plazer hartezu dela, zen gertakizun horiek, latzak eta buelta ezina berriro dinot, helburu ekintza politikoak, helburu politikoak egin zuten ekintza politikoak, zen. Eta hori zen erakutsi nahi nuela. Eta horako borroka bortitze eta gogor batean, eta dinamika horretan sartzen garenean, alde batetik eta bestetik, ba, beste ekiko nola empatia hori galtzen dela. Audientzia nazionalak finkatua zuten helduen urteko bi data. Baina ikusita prozedura nola doazen, Audientzia Nazionalak berak uztailan uste dut erabaki zuela bertan bera ustea. Eta ba, atzeratzea finkatu gabe oraindik ez datatan egin daiteke. Ba, nik argi eta garbi betean nik izan da, nik ez nintzela zuzendaritzaren parte, beraz ez nuela inolako zerikusirik. Xirimiria aipatu, eta uste eta xirimiria baino gehiago. Ah, okei, lagoaten borra haritzu unan.